Gure zientzia, teknologia eta berrikuntza sisteman unibertsitatean egiten den ikerketaz gain beste zentro batzutan ere ikerketa egiten da. Eta gure sailaren menpe daude BERC deitze ditugunak, Basque Excellent Research Centers eta CIC deitzen direnak, hau dira ikerketa kooperatiboko zentroak. Zentro importanteak dira, BERCek harremana dute unibertsitate publikoarekin, CICek ez, baina denetan egiten da oso ikerkuntza interesgarria, eta joan den asteartean Gobernu Kontseiluan onartu genuen zentro hauei laguntza emateko deialdi bat, deialdi lehiakorra da, eta guztira 140 milioi emango zaie datozen 4 urteotarako, 2026-tik 2029 arte. Asteartean, egun berean, arratsaldez elkartu zen Unibask, gure unibertsitateko kalitate agentziaren Gobernu Kontseiluak. Orain arte zuzendari izan denak Iñaki Eras irakasleak esan zigulako utzi nahi zuela, denbora luzeegi zeramala ardurarekin, eta egun horretan onartu genion kargu ustea eta izendatu genuen zuzendari berria. Eta zuzendari berria da Federico Recart, doktore ingenieria eta Bilboko Ingeniaritza Eskolako irakaslea. Ostegunean, Donostia International Physics Centerreko patronatuaren bilera egin genuen, DIPC, deitzen dugu. DIPC hau da BERC hoietako bat, lehen aipatu da BERC hoietako bat, bertan aurkeztu ziguten urteko jarduna, emaitzak, distiratsuak direnak, bide batez, eta baliatu genuen eguna egiten ari diren eraikin berri bat bizitatzeko. Azkenik, ostegunean, podcast, euskarazko zientzia podcast bat estrenatu genuen. Hemendik aurrera zientzia oro du izena, eta hemendik aurrera 15 egunen behin aterako da saio bat, gai monografiko batekin. Hau izango da zientzia herritarrengana eta batez irakasle eta ikasleengana helarazteko metodo bat. Eta honelaxe bukatzen da astea.